sexista indarrean jarraitzen duen bitartean. Normalean, indarkeria matxistaren inguruan zabaltzen diren diskurtsoak bai komunikabideek, edo politikariek, edo beste eragile batzuk zabaltzen dituztenak oso mugatuak izaten dira. Tamalez, gure gizartearentzako ez da lehentasun bat gaiari buruz hausnarketa sakon bat bideratzea. Oso gutxi ikertzen da feministak edo horrelako gorputz berezi batzuk ikertzen dugu baina orokorrean oso gutxi ikertzen da. Ez zaio ematen behar den sakontasuna eta ez da onartzen gure gizartean duen izaera estrukturala. Horregatik guretzako Beatriz Preciado bezalako filosofo bat honen inguruan indarkeria sexistaz pentsatzea sorte bat da. Preciado eta Despiertesen azkeneko proposamenek, gero argituko dizuet egitarauan, barkatu parentesi hau, egitarauan aldaketa txiki bat izan dugula, Despiertes Virgini ez delako gurekin ez da etorriko azkenean, baina garrantzitsua iruditzen zait proposamenak biltzea, gauruk nahi denuen Beatriz Preciado eta Virgini Despiertes hemen egotea eta kontatuko dizuet pixka bat zergatik. Beraz, bai Preciado eta Despiertesen proposamenak oso importanteak izan dira, aipatzearen testu gehiago dituztenako, baina ahondatzen duzuet testu jonki Preciadorena 2008an aterazena, teoriak inkon urte berdinean aterazena, Despiertesena. Bi testu hauek ez bakarrik testuak baizik eta bi pentsalari hauen ekarpenak oso garrantzitsuak izan dira feminismoarentzako. Izan ere bi pentsalari hauek estatu mailan transfeminismoa deitzen duguna egatzera lagundu dutelako beharrezkoak izan dira bi pentsalari hauek eta bi aktivista hauek transfeminismo korrentean izendatzeko feminismoaren barruan. Ez da egitu zuen gaztituzue hauen berri izango, baina Beatriz Preciado oso ezaguna da, baina ere lana, ez bakarrik ere testuengatik, lehen santik ere aipatzen zuen, Beatrizen eskutikan gune eta topaleku asko sortu direlako. Esate baterako Bartzelonako Magban lan egin du sakonean, baita ere Sevillako uniarekin hainbat topaketa eta minteria sortu dituzte, edo hementxea dugu eta santiken eskutikan baita ere, lanpilo bat egin du eta inzidentzia asko izan du. Bertan, sortu diren topaleku hauetan, aktivista zein pentsalari edo beste artista disiplinetatik datozen iragileak batu egin gara eta oso disiplina edo oso diskurtso potenteak sortu dira topagune hauetan. Beraz, garrantzitsua esatea bai Preciado edo bai Despiertes aktivismoa ere ikutzen dutela eta mundu horretara ikutzen dituzten teoriko eta aktivistak direla. Hau da, gurekin batera egon dira gai ezberdinak pentsatzen eta eskatu dizkiogu kuestioak pentsatzen. Hori sorte handia da. Beraz, mintegi honetan, indarkeria matxistari begirada zabaldu egon da. Ez dugu soilik kolpez edo jipoiez hitz egingo. Hausnarketak indarkeriaren oinarrizko papera erakustea du helburua. Gure gizarteak indarkeria asko produzitzen du eta naiz eta ez onartu, indarkeria beharrezkoa du bere kudeaketa normaletan. Gainera, indarkeriak lotuak daude eta hori ikasiko dugu. Nik adibide xume bat jarriko dizuet, indarkeria oso konplexua da. Esate baterako, guk indarkeria bezala horretzen dugu etxe bat normalean senarrak emazteak jipoitzen duenean, baina adibide txikiak dira. Transexualak gaixo mentalak bezala definitzea ere indarkeria matxista da, homosexualak jipoitzea indarkeria matxista da. Beraz, guretzako garrantzitsua da aztertzea moralu den estrukturala eta oinarrizkoa indarkeria matxista gure gizartean. Preciadorekin batera, eta nahiz eta Despiertes politiko dizuetzak ez, Preciadorekin batera egongo dira beste eragile oso importante batzuk, hau da, gure testinguru, gure gertuko testinguruan garen eragile importanteak. Esate baterako, Plazandreok, Bilgune Feminista, Garaipen, Medeak, bezalako taldeak, baita ere kartzelen ingurukorekin taldeak iztu izenik, horregatik bertatzen du kartzelen inguruko ikerketa bilkatu den taldea, baina gure artean proposamen potente bat duena eta asko estimatzen dena, feministan eta
esan, abuztua izateko. Eta, bueno, pentsatzen genuen, 180 tokirekin nahiko izango zela, nahiko izitua gaude. 250 pertsonen aurrean hitz egitea tokatuko zaigun hori, bertan egotearekin, ez? Baina, bueno, datu bazuentzako garrantzitsua da, abuztuan izan da, horrelako minteritate oso difusio gutxiarekin, eta ez gara, hasi baino lehenago difusioarekin da, betetan edukan minteria, horrelako oihartzune izatea, estatutik eta estatutik kanpo, jende pilo bat etorriko da, nik uste garrantzitsua da hori esatea zuentzako kontutan izateko nola